11:31 minutu, gaur emango zaio hasiera Binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaiskako 8. jardunaldiari eta 2. itzuliari. Gogora ezagun, atzo amaitu zela 7. jardunaldia, Altunak eta Ezkurdiak aspaldiko partez garaipena lortu zuten, eta honen bestez arnasaldi txiki bat izan zen hori zalantza izpiri gabe aspeko bi aurrelarientzat. Gogora ezagun, lehenik eta behin nola dagoen sailkapenaren buruan Laso eta Albisu dira 6 punturekin, launuan puntu dituzte 2., 3. eta 4. postuan urrenez-urren Elordikza eta Zabaletak, Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak eta Artolak eta Imazek, 3 punturekin 5., 6. eta 7. urrenez-urren Altuna Ezkurdia, Zabala Martija eta Jaka Iztueta, eta puntu bakarraren jabe dira sailkapenaren zuloan Peio Etxeberria eta Rezusta. Jardunaldiari gaur emango zaio hasiera Donostiako Atano 3. pilotalekuan, bertan Artola eta Imaz, Laso eta Albisuren aurka izango dira. Laso eta Albisu irtengo dira favorito, inolako zalantzari gabe, sekulako txapelketa egiten ari dira, berme handia ematen, egoera kritikoetan beti aurre hartzen dieten nabarmen aurkariei, partidak orekatuak daudenean hausteko sekulako gaitasuna izaten ari dira, batez ere Jon Ander Albisu berme handia ematen ari da atzean eta pilota luzatzen, eta Unai Laso noski aurrean asko sartzen, ikeragarri laguntzen eta alduenean gainera tantoa bikain bukatzen, oso bizi jokatzen ari da Bizkar eta Gerendien aurrelaria. Eta gaurkoan ere antzeko gidoi bat espero dugu, atzeako kuadroetan Albisu nagusi izatea, horrek Lasori abaguneak ekarriko dizkio, Artola behar bada deseroso aritzea ere, aurrean ez baitu aukera hundirik izango ez pilota luzatzeko ez eta tantoa amaitzeko, eta askotan behar bada joan beharko du 4., 5. kuadrora aire sartzera, Imazi laguntzearren, eta asko bortxatzen duen bikotea da Laso eta Albisu osatzen dutena, eta horregatik favorito izango dira. Bihar Bilboko Deportibo pilotalekuan, Elordi eta Zabaleta, Zabala eta Martijaren aurka, hemen Elordi eta Zabaleta ikusten ditut favorito, Aitor Elordi joko bolada ikeragarrian da, asko jokatzen ari da, harrapatu ahala tantoa bukatzen, pilota bizi mugitzen, sakearen bitartez ere min egiten, eta Zabala eta Martija berriz nahiko irregular dabiltza, partida batzuetan ongi jokatzen dute, besteetan behar bada gehixeago kostatzen zaie batez ere nagusitzea, eta ikusten ari gara Zabala eta Martija bikoteari partida gogortzea komeni zaiola, aurrean Javi Zabala joko klase oso finkatua dauka, nortasun handikoa, hor asko sartzen da Martijari pilota txarrak kentzearren, eta hori bihar Bilboko Deportibon funtsezkoa izango du, aurrean Zabaleta edukiko baitu Martijak, eta badakigu Jose Javierren ahala zer nolakoa den. Beraz, Elordi eta Zabaleta favorito hemen. Astelenean, Tolosako Beotibar pilotalekuan, Jaka eta Iztueta, Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren aurka izango dira hemen. Larrazabal eta Mari Ezkurrena ikusten ditut favorito, ikusten ari gara hasieran kosta egin zitzaien, baina une honetan pixkanaka bikotea osatzen ari direla, bikote sendoa partida gehienetan, Jon Mari Ezkurrena asko ematen, gehienetan nabarmenen nagusitzen ari da, Iker Larrazabal ere ikasten ari da pixkanaka Jon Mari Ezkurrenarekin nola jokatu eta pilota garbienak ari uzten, soilik abagune oso garbiak dituenean sartzen da Larrazabal, eta Jaka eta Iztu eta berriz, atzo azkenerako Altuna eta Ezkurdiari kontuan izanik partida nahiko maldangora jarri zitzaiela azkenerako borrokatzea lortu zuten, naiz eta azkenerako ez zuten 22 iristea lortu, Iztuetari partida fisikoak batez ere kostatzen ari zaizkio, aurtengo txapelketan Jaka ere badakigu ze klasetako pilotaria denez, behar bada bere ezaugarri nagusiena ez da atzelariari laguntzea, aurrean haizea alde duela gehixeago jokatzen du Lizartzako aurrelariak, baina partida parekatua da, ala ere esan bezala Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren aldeko joerarekin ikusten dut. Eta asteartean Eibarko astelena pilotalekuan, Altuna eta Ezkurdia, Peio Etxeberria eta Rezustaren aurka, Peio Etxeberria eta Rezusta
bai ala bai irabazi beharrean dira, eta hemen Altuna eta Ezkurdia ikuste ditut favorito ala ere. Nik uste gora egingo duen bikotea dela, aurrekoan partida, atzo hobeki esan da partida bikaina, jokatu zuten biek ala biek, naiz eta une batzuetan apur bat sufritu zuten, iztu eta ere ematen hasi zelako, eta Ezkurdiak hor atzean sufritu zuen, baina Jokinek temple handia erakutsi zuen, eta ez da erraza, soilik oso pilotari gutxiren esku dago, partida bat horrela hasiain ongi hasi, eta gero, apur bat aurkariak hurbildu eta hala ere halako templea, lasaitasuna eta aurrera egiteko grin hori oso bikote gutxiren eskuetan dago, oso pilotari gutxiren eskuetan, muturreraino lehiakorra da Jokin Altuna badakigu, eta hori atzo erakutsi zuen, eta iruditzen zait, txapelketan geratzen diren jardunaldi hauetan ere erakustaldi bat baino gehiago emateko gai izango dela. Eta hauxe uste duguna, ea zer gertatzen den, gu arratsalde gau partean, Artola Imaz, Laso Albizu norgehiagokaren analisiarekin itzuliko gara.